guztioi. Urrengo islaria, Josu Baliño Pizarro dugu, Zumaiarra, informatikan lizentziatua, urtetan Elbiar Fundazioan lan egindakoa, batez ere Eleka Hizkuntza Ingenieritzako sailean, eta fundazioaren barruan berrikuntza eta proiektuen zuzenketa zuzendaritza eraman du. Gaur datorkigu Euskara eta Internet zortzigarren lurraldea konkistatzen izeneko azalpenarekin. Aurrena ikusi nuenean titulua esan nuen zortzigarren lurraldea bagenuen lehendik diasporari izaten zitzaion. Baina gero, pixkatxoa gehiago pentsatuta, zaldut, eta ez alda gauza bera, interneten gaudenean ez algaude denok diasporan, edo olatzi galdetuz hori ere kalea alda, ez dakit. Egia dana da, hor komunikazio asko da bile da, euskeraz, beste hizkuntzetan, ez dakit, gogo eta bat egingo digu orain Josu gain zuzen, puntu hoetaz. Horrela. Eskerrik asko, Andoni, eskerrik asko Euskaltzaindiari ere gaurko saioa antolatzeagatik, eta eskerrik asko Patxi ere gaurkoa sustatzeagatik, azken finean, bueno, norbaitek erein behar zuen hasia, ezta. Nik ez dugu gogoeta egingo, gogoeta azkenean puntu eus fundaziotik dator, gogoeta... Tenik ez dut aipatu? Bai, hori da. Elu jarra aipatu ezu, baina nik gaur puntu eusen izenean nago hemen. Hola nabar bildu indes. Bai. Eta gogoeta puntu eusen aritzen garen hon gogoeta bada. Eta gogoeta gainea, gogoeta abiatu horretikan, bueno, gaur hemen entzundakoarekin ere eman ditzer pentsatua, ez da? Goiz guztia euskarari buruz ari gara, komunikazioari buruz, sozializazioari buruz, normalizazioari buruz, globalizazioari buruz, baino internet bi personek aipatu dute. Eta biak publikoak ziren. Iñaki Alegriak lehen, informatikaria, eta Iñaki Arezabalbeitia salseroa, beak bere gura definitu den moduan. Nik ere aipatuko dut, baino harrigarria egintzait komunikazioa hitz egiten denean interneti buruz ez aritzea. Eta azkenean, internet ez baitago hemen edoan, komunikazioz hitz egiten degunean, nork ez dauka momentu honetan hau Patrikan. Eta nork ez dauka interneteko konexiorik bere Patrikan. Internet etengabe komunikatzeko erabiltzen dugun tresna da. Eta guk erabiltzen dugu, baina gu baino askoz gehiago gazteek. Eta gazteak euskararen erabilerari buruz ari baldin badigara, zergatik ez dugu hitz egiten internetez. Eta zergatik ez dugu hitz egiten interneten egiten den euskararen erabileraz. Bueno, hori da gure gogoeta azkenean, bai? Eta horri buruz hitz egiten dator informatikari bezala, euskaltzale bezala eta saltxeroa bezala, bai? Azken finean bai da informatikariok izan dezakegun kezka bat eta agian hemendi pasa zaeten guztiok hizkuntzalari edo soziolinguista zarete, baino bueno, aprobetsatuko dut nik ere trampa egiteko eta soziolinguista baten hitzak ekartzeko. Andras Kornairen hitzak dira, kasu honetan. Andras Kornai hizkuntzalaria, nik baino beto ezagutuko dezuen oski, 2013an egindako ikerketa batean, Digital Language Death izeneko ikerketa batean argitaratu zuen emaitza da. Eta bere emaitzaren arabera, ba, hizkuntzen, munduko hizkuntzen 5%-a baino ez da erabiltzen interneten. Eta bere ondorioa da, gainontzeko 85%-a desagertzera kondenatuta dagoela. Interneten erabiltzen den ez diren hizkuntzak desagertuko dira. Hori da, Andras Kornaik egin zuen ikerketaren ondorioa. Guk beti esaten dugu, lasai, euskara ondo dago, euskara interneten osasuntxu dago, hori da, beti erabiltzen dugun diskursoa. Baina, ala da, badakigu ala dela, benetan uste dugu, interneten euskarak presentzia osasuntxua duela, ikusten dugu, askotan entzun dugu, interneten euskarak daka 34. Posizioa, edo ez dakizen bagarren posizioa, benetan hori da eta kaleko erabileraekin konparatzen baldin badugu euskarak interneten duen presentzia haino ona da. Bueno, gu puntu ez fundaziotikan, lantaldea martxan jarri bezain pronto egin genuen lehen gogoeta hori izan zen. Jakin behar genuen interneten euskaren presentzia erreala zein zen. Jakiteko gure proiektua puntu eus noraino iritsi ziteken eta presentzia hori puntu eusen zabalkundean noraino eraman genezaken. Ondorioz, iaz puntu eus behatokia jarri genuen martxan eta puntu eus behatokiaren bidez hainbat neurketa egin genituen jakiteko
gure txikitasun horretan eta algenuen moduan, euskarak interneten zuen presentzia erreala zenbatekoa zen. Puntuz behatokia ez dizuet laburtuko, 2015-eko emaitza guztiak eta txostenak interneten dituzue gure webgunean, eta puntuz behatokiren webgunean, behatokia.domeinuak.eus helbidean, baina puntuz behatokiak datu esanguratsu bat eman zigun. Interneten erabiltzen den euskera 117% da. Edo beste modu batera esan da, interneten, Euskal Herrian, interneten argitaratutako webguneetatikan, 117%-ik baino, ez du euskarazko edukirik. Horrek ez du esan nahi, euskarazko dutenik edo euskara hutsez daudenik. Horrek esan nahi du, erabiltzen dituzten hizkuntzen artean, euskaraz edukiren bat dutela. 117%-ik. 100 webgunetik 17%-ik. Olatzek lehen aipatu dugu, euskararen kale erabilera 113%-koa da. Esan daiteke, interneten euskararen erabilera ere paretsu dagoela, batzuentzat seinale ona izan daiteke, esatea, bueno, euskararen 113%-koa baldin bada kalean, 117%, interneten pixka gorago gaude. Bueno, nik uste dut, euskarak interneten izan beharko lukeen presentzia, kale erabilerekin baino ezagutzaren pareko izan beharko lukeela, ezagutzarekin lotzen baitut interneten jasotzen dugun informazioa. Baino gaur hemen ari gara hitz egiten euskararen bizi berritzeaz, euskararen erabilera kalean, behintzat nik jaso dudan mezua etengabe da euskararen erabilera, ahozko erabilera, kale erabilera eta bar, horri buruz ari gara hitz egiten, usten dut ezin dugula inolaz ere interneta astu. Behintzat gazteak alor honetan inplikatu nahi baditugu. Eta hitz hauek ez dira nireak, Andras Kornaik duela bizpairu urte esan zuen, baina gure artean ere hau lehenago esana zegoen. Angel Lertxundik 2005-ean hau esan zuen. 2005-ean Angel Lertxundik aurreratu zuen euskarak interneten irabazi behar zuela tokia benetan biziraungo bada. Eta Angel Lertxundik hau Durangon hitzaldi baten bidez eman zuen, eta ondoren artikulu bidez argian argitaratu zuen, orduan ere aipatzen zuen gaur goizean hitz egindan zerbaitetaz, eta da transmisioaz. Transmisioa ez dela etxean egongo, transmisioa beste eremu batzutara ere zabalduko dela, eta gazteek eta horrek transmisioa beste bide batzutatik jasoko dutela. Angel Lertxundik defenditzen zuen tesia, gaurko hitzaldi honei izenburu ematen diona, internetek euskararen 8. lurraldea izan behar duela da. Berak zioen, euskara biziraungo bada, 8. lurralde hori konkistatu egin behar degula. Bueno, 10 urte beranduago 8. lurralde hori konkistatzeko daukagu oraindik. Ari gara, baina diagnostiko hori ez da aldatu, eta alegin horretan ari gara. Guk uste dugu 8. lurraldeari buruz hitz egiten dugunean, ba, ez gara diasporaz ari, interneti buruz ari baldin bagara, ezin degula ikuspegi geografiko batetik planteatu. Ikuspegi geografiko batetik planteatzen baldin badegu, 8. lurralde horretako biztanleak beste batzuk lirateke. Hau da, 7 lurraldetan izango genituzke biztanle batzuk, eta 8. lurralde horretara mugatuko genituzke euskal internautak. Nola baita esategatikan, erreserba digital bat sortzen ariko ginateke. Gure alegina da, eta puntueusen eguneroko lanaren alegina dela esango nuke, 8. lurralde hori euskal gizartearen ispilu digitala izatea. Hau da, Euskal Herrian bizigaren komunitate horren islada digitala, islada bat interneten. Eta ispilu digital bat sortzen dugun momentutikan, bueno, informatikoriok badugu tranparako ohitura. Askotan, oroitzen naiz, nahi informatika ikasketak amaitu, eta benetan informatika praktikoan lan egiten nuenean, aspaldi egin ez dudan arren, ba, beti salatzen zidaten gauza bat, ez? Informatikok esaten dezue, dena dela posible. Dena egin dezakezuela informatikoki. Bueno, ba, bintzat trampa egin dezakegu. Eta uste dugu, ispilu digital batek trampa egiteko aukera ematen digula. Hau da, gogoratzen naiz, txikitan igeldora jute ginean, eta hor bazen ispiluen etxea, eta ispiluan behiratzen zinean, eta hundiagoa, edo indartsuagoa, edo harritzen ginean, ez? Altuagoa ginean, potoloagoa ginean. Ispilu batek ematen digu aukera irudia okertu
eta gure irudia indartsuago agertzeko. Katu honen irudia aurkitu nenean gogoratu nintzen Mikel Irizarrekin. Mikel Irizarri entzun izan diot euskara bere katuarekin konparatzen. Entzun nion hartan aipatzen zuen jo bere katua arrisku egoera batean arrotu egite zela. Ilak arrotze zituela eta handiago ematearen itxura ematen saiatzen zela, ezta? Ba, komunikazio digitalaren garaian interneten berdin egin behar dugu. Eta berdin egiteko kapazitatea daukagu. Azkenean, ispilu okertu dezakegu, ba, euskararen irudia interneten handiago agertu dadin. Hizkuntzak bizirautena garrantzitsua baldin bada, eta hizkuntza bizirauteko interneten presente indartsu egon behar bada, goazen trampa egitera. Nola? Bueno, baditugu tresnak. Bat, Google-a. Hori ere reibindikatzea gatoz. Zenbat hizkuntza daude interneten beraien bilgune propioa dutenak, domeinu propioa dutenak. Gaztelaniak ez dauka, .es, eremu geografikoa da, .esek Espainiako estatua adierazte du, .frek Frantzia, .eusek euskal hizkuntza eta euskal kultura irudikatzen ditu interneten. Badira beste gutxi batzuk, baino pentsa, kasu batzutan ere, eta gaur hemen aipatu da Irlandako kasua, beste bi adibide emango dizkizuet, .scot gurekin batera abiatu zena edo .camry galesekoa, beraien hizkuntz komunitateen interneteko domeinuak dira, baina .scot domeinuaren, .scot kudeatzen duen domeinuaren webgunea ingeles hutsez dago. Ez dago beraien hizkuntza. .camryren webgunea gaelikoz dago Google Translateen itzulpen automatikoa erabiliz. Pentsa, ze mailatan lantzen diogun hizkuntza, ze garrantzi ematen diogun interneti hizkuntza besteko garaia. Bueno, guk ematen diogu. Guk usten dugu bilgune badaukagula, hizkuntza babesteko toki badaukagula eta hizkuntza indartu eta sustatzeko toki badaukagula. .eus erabiltzen duten webguneen 188%-a euskeraz dago. Euskarazko edukia dauka. Begiratzen badiogu gainerako domeinuei, ba, bataz beste 120%-aren azpiti dabiltza. .com dela erabat nagusi Euskal Herrian, 113%-aren bueltan dabil. Euskaraz interneten aritzeko aukera ematen digu .eusek, eta gainea indartu dezakegu. Horrekin zen esan nahi dut. Momentu honetan .eusen biltzen garen komunitate digitalaren gehiengoa, euskal komunitate digitala garela, baino .eusera erakartzen ditugun gainontzeko komunitateko kideak, gure eguneroko gizarteko kideak, kalean euskara erabiltzen ez duten kide horiek .eusera erakarriz lortu dezakegula interneten euskarara erakartzea. .eusera erakarrita inguruan euskaraz bilduta sentitzen badira eta behaiek ere bilgune horretako parte baldin badira euskaraz egin dezaketela. .eus Fundazioaren mezua guk egin dugun gogoeta eta ona ekarri nahi duguna horixe da. 8. lurraldea konkistatu dezakegula, euskal biztanlegoaren euskarazko bersio digitala garatuz. Azken finean, ez dago euskara jakin beharrik interneten euskaraz aritzeko. .camrykoak demostratzen dute, Google Translatera aritzen dute galesez aritzeko. Baino baditugu beste tresnak, baditugu benetako euskarazko edukiak sortzeko tresnak, lehen aipatu da bi gurpilen eredua, ezagutza eta erabilera, eta horiek lotuz interneten komunitate zabalago lortu dezakegu. Uste dugu, euskararekiko konpromisoa duten norbanako eta erakundeak ba, digitalki konpromiso horretara erakartzea ezinbestekoa degula. 117%-ko tasa hori gainditu eta euskara 105%-ko multzo horretan lotzeko. Azkenean, lortu nahi badegu euskara 105% horretan egotea komunitate indartsua behar degulako eta komunitate indartsu horri begira jarriko dira interneten indartsu diren, Google, Facebook eta bar, benetan euskarari ere dagokion presentzia hori emateko eta errealki euskara izan dadin 34., 34. Edo dagokion tokia izan dezan interneten. Gu .eus Fundaziotik transmititu nahi dugun gauza bakarra gaur hemen, Euskaltzaindiari eta elkartu garen eragilioi da, prest gaudela erronka horri heltzeko,
Prest gaude komunitate digital horri indartzeko, puntoeusera erakartzeko, eta lankidetzarako prest gaude ba, saio horretan eta hildo horretan lan egin nahi duten eragile guztiekin ba, elkarrekin zortzigarren lurralde hori konkista dezagun. Hoixe da gurea. Mila esker. Eskerrik asko Josu, zure azalpenagatik, eta orain txanda, ba, galderak egin nahi dituenarentzat, edo be iritzia saldu nahi duenarentzat. Bai, eskerrik asko Josu. Benetan, ni etxauten nintzen norbaitek aipatzea, benetan zareak gaur egun euskararen normalizazioan daukan garrantzia, ez? Baina, bueno, eta zu, aipatu dituzun datuak, datuei begiratuta, ez da? Apur bat fijatu zara webpen garapen hortan, ez? Ehuneko amazazpia aipatu duzu. Nire ustez, euskararen normalizazioa, euskararen erabilera eta batez ere gazteengan ipintzen baldin badugu harreta, sare sozialetan dago. Bai? Eta nire susmoa da, momentuz gutxienez, eremu hori ez dugula, ikerketa guztiak esaten dutenaren arabera, ez dugula irabazi, nik uste dut, hor, aipatu beharko litzatekeela, harreta puntu horretan daukagula neurri handi batean. Eusko Jaurlaritzak argitaratu du gazteen argazkiak txostena 2012an, eta agerian geratzen da txosten hortan, gazteek erabiltzen dutela interneta 80%-ean zare sozialetan aritzeko. Beraz, WhatsAppa, Facebook, Twitter, eremu horiek, Instagram, horiek direla benetan bere erabilera eremuak. Gauza litzateke benetan zarean nola normalizatu eremu horiek. Eta zer erronka planteatzen zaizkigun hor. Ez zalantzarik gabe garrantzia du webean egon daitezkeen euskarazko zerak, web guztiak eta orrialde guztiak, baina nik uste dut garrantzi gehiago duela, batez ere gazteen ikuspegitik begiratuta sare sozialen eremua. Eskerrik asko. Bai, erantzun azkar bat ni erabat ados nago horrekin, eta egia esan da, behatokian guk ez dugu gaitasunik izan sare sozialak aztertzeko informazio hori ez delako publikoa. Twitterren kasua bai eman dugu, Twitterren euskararen erabilera zein den, umap.eus proiektuko datuak erabiliz, eta horiek hor daude. Baina, beti daulako baina bat, sare sozialen eremuan gazteek euskara saritu nahi badugu, gutxienez eremua euskaldundu behar diagu. Hau da, lortu behar dugu, nagusi diren sare sozial horiek euskara saritzea. Facebook euskara egotea, Twitter euskara egotea, Google euskara egotea, WhatsApp euskara egotea, horiek guztiak euskara egotea, behaiek ere gutxienez, behaien testu ingurua euskalduna izan dezaten. Bultzatu behar ditu horretarako. Zergatik dago Twitter euskaraz edo zergatik dago Facebook euskaraz? Ba, komunitate digital baten presioa jasotzen duelako. Komunitate digital bat aktiboa delako interneten. Euskararen komunitate digitala. Arazoa da, euskararen komunitate digitala aktiboa dena interneten, pixka bat, Mikel Elizarren katua dela. Hau da, oso komunitate digital txikia da, itxura arroa duena. Zarata handia ateratzen duena. Lortu behar duguna komunitate digitala handiagoa bat, benetan nagusi diren, ze gero eta monozentrikoagoa da internet, nagusi diren sare horiek, sare sozial horiek, euskara saritu daitezen, eta gutxienez gure hizkuntzaren eremua sor dezagun. Gero erabiltzaileengan eragin beharko dugu, noski, baino behintzat eremua markatu behar diagula uste dut. Besterik? Nekatuta zaudete, eta goseak. Bueno, nik aldera txobat bakarrik. Bai. Zortzigarren lurraldea konkista dezakegu Julian Lantzi, jantzirik gabe. barkatu. Bai, barkatu, Nik uste hor bat dagoela gabezia bat, gabezia fuerte bat, adibide bat aipatzearen, ez da. Navigatzaileen barne konfigurazioa, ez interfeiza. Ba, euskaraz jartzearena, euskaraz lehenestea, hizkuntza bezala,
hor oso euskaldun gutxik dakite komenigarria dela. Eta ari naiz aipatzen euskaladarreko ikasleak, unibertsitarioak adibidez. Euskal Bar, Mozilan oso lagungarri den apori, ikasleek, euskaladarrekoek, ez dute ezagutzen. Eta, claro, dauden baliabide horiek ezagutu ezean, erabilera eskasa, ezta? Eta horrek dauka beti efekto biderkatzailea, azkenean errementa horiek guztiak erderaz direla. Eta nik uste, zentzu hortan, aleginak egin dira Euskal Barrekin edo nabigatzaileen konfigurazioekin, baina ez dira erabatekoak, eta aipatu bezala, bi adibide horiek Euskal Adarreko gazteekin. Nahi. Besteri? Kito? Bukatu da. Eskerrik asko.